Esaldi hau irakurri duzu inoiz? Tatuaje batean behar bada edo zure fakultateko orman? Ez da portugesa, ez italiera, latina da. Eta honakoa du esanaia. Ausart zaitez pentsatzera. Immanuel Kant filosofo prusiarrak ezagutarazi zuen esaldia. Eta bi hitz bakarrik badira ere, ezin hobeto biltzen dute haren pentsamenduaren funtsa. Haren arabera, gizaki autonomiak bereizten du. Bere kabuz pentsatu eta erabakitzeko gaitasunak. Horretarako ordea ausartu egin behar da gizakia. Ausartu beste batzuen gidaritzaren menpe egoteari uzteko. Euren kabuz pentsatzera ausartzen ez diren hoiek, gizaki heteronomoak dira. Tutoreen agindu eta iritzien menpe daudenak. Agintarien menpe edo elizaren menpe adibidez. Autonomiara iristeko prozesua ez da erraza ordea, eta bi oztopo mota bereizten ditu. Barne oztopoak batetik, koldarkeria, erosotasuna, beldurra eta zalantza. Eta bestetik kanpokoak, tutoreen inposizioak, askatasun eza eta hezkuntza falta. Horregatik oztopoa gainditzeko, arrazoimenaren erabilera publikoa baimentzea eta bermatzea ezinbestekotzat du Kantek. Gogoeta multzo horrek ezin hobeto ordezkatzen du ilustrazioaren mamia. Ez da kasualitatea, ilustrazioa baitzen Kanten aroa. 17. eta 18. mendeetan garatu zen kultur mugimendua da ilustrazioa. Gizakiaren eta gizartearen garapenerako oinarritzat arrazoimena hartzen duena. Argiaren garaia ere esaten zaio. Aldaketa askoko garaia izan zen mendebaldeko herrialdeetan. Ordura arte oinarrizkoak ziren gizarte ereduak eta balioek indarra galdu zuten, eta beste batzuk indartu ziren haien ordez. Burgesiaren gizarte ordenak ordezkatu zuen erdiarotik zetorren errege eta jauntxoen feudalismoa. Industria iraultzaren garapenak bigarren planora eraman zuen nekazaritzaren garrantzia. Eta azkenik, fedeak eta elizak mundua azaltzeko zuten gaitasuna zientziak eta arrazoimenak bereganatu zuten, hein handi batean. Aldaketa hoien garapena bizi izan zuen Immanuel Kantek. 1724ean jaio zen orduko Prusiaren hiriburua zen Königsberg hirian. Logika eta metafisikako ikasketak egin zituen, eta 40 urtez izan zen irakasle jaioterriko unibertsitatean. Bere pentsamendua bi arotan banatzen da. Aro prekritikoa, 1760 arte, eta aro kritikoa, 1760-etik hiltzen arte jorratu zuena. Bigarren aldi horretan garatutako pentsamendua mugarria da mendebaldeko filosofiaren bilakaeran. Aro kritikoa izendatzen den horretan, hiru galdera erantzun zituen Kantek. 1. Zer ezagut dezaket? Arrazoimen hutsaren kritika liburua erantzun horren bilaketa da. 18. mendean bi korronte filosofiko nagusitu ziren, razionalismoa eta empirismoa. Mundua ezagutzeko mundua behatzea nahikoa da. Empirismoak baieztatuko du baietz, mundua ezagutzeko mundua behatu behar dela, eta behatu ezin dena ezin dela ezagutu. Razionalismoak ordea, jaiotzatiko ideiak ditugula baieztatuko du. Mundua behatzea ez da aski, munduari buruz dauzkagun sakoneko hainbat ezagutza jaiotzatikoak dira, bea ezinak baina erabat ziurrak. Bi ikuspegiak kontraiartzeko joerarekin hautsi zuen Kantek, ezagutza lortzeko bi joerak uztartu behar direla argudiatuta. Eta zein da biak uztartzeko modua? Kantiar aterabidea izendatzen dena. Bere hitzetan, ezagutza guztia esperientzian eta esperientziarekin hasten da, baina ezagutza guztia ez dator bertatik. Bi elementuren uztarketak eraikitzen du hortaz ezagutza. Lehena ezagutzaren materia da, hau da, zentzumenen bitartez eskuratu dezakegun informazioa. Bigarrena berriz, ezagutzaren forma da. Gizakiak adimena eta arrazoimena baliatuz, forma ematen dio zentzumenen bitartez lortutako informazioari. Bien usterketari fenomenoa esaten dio Kantek. Eta hori da gure mundua, ezagutu dezakegun mundu bakarra, fenomenoz osatutako mundua. Errealitatea bere baitan nolakoa den jakitera ezin gara iritsi. Errealitatea ezagutzeko aurrena guk forma eman behar diogulako. Aurrena guk ezagugarri egin behar dugulako. Hori kontuan hartuta, metafisika ezin da zientzia izan, bere aztergaiak direlako arima, jainkoa edota mundua osotasun gisa, eta hoietan ez dagoelako zentzumenen bitartez eskuratu dezakegun informaziorik. Ez dira bea ditzakegun fenomenoak. 2. Zer egin behar dut? Arrazoimenari egindako kritika bezain iraultzailea izan zen Kantek etikari egindako ekarpena. Haren ustez, lehenago garatutako etika guztiek agindu hipotetikoen bidez zehazten dute jokabide zuzena zein den. Zoriona nahi baduzu, egizu hau edo egizu bestea.
Kanten ustez ordea, gure arrazoiak modu desinteresatuan agintzen duen betebeharrari begiratu behar diogu moraltasunez jokatzeko. Betebehar horri, imperatibo kategorikoa deitzen dio. Bi oinarri edo helduleku proposatzen ditu horretarako. Jokazazu zure jokabidea lege orokor bihurtzea nahi bazenu bezala. Jokazazu alako eran, non humanitatea beti helburu izango den eta ez bitarteko. Ikustezagun adibide baten bidez. Demagun lapurtzeko zorian zaudela. Egiozu galdera hau zeure buruari. Bihur genezake lapurtzea lege orokor? Erantzuna ezetz bada, badakizu ez duzula egin behar. Bigarren formulazioarekin berdin. Lapurtzean, beste pertsona bat erabiltzen ari naiz nire interes neureko jakasetzeko. Erantzuna baietz bada, etzenuke egin behar. Ez da erabaki horrek zure zoriontasuna edo plazerra oztopatzen badu ere. Kantentzat izan ere, bete behar morala zoriontasunaren gainetik dago. Hiru, zer espero dezaket? Familia fededunekoa zen Kant, eta fedeari ere erreparatu zion bere azken lanetan. Izan ere, jainkoa edo arima ezin dira zentzumen edo datuen bidez aztertu. Hori delata, Kant erlijio naturalaren alde agertu zen. Erlijio hori dogmarik eta eliza antolamendurik gabeko erlijioa da, norbere baitan garatzen dena. Egiazko erlijioa gizakien bihotzean dagoela dio, eta morala da bidea argitzen duen helduleku bakarra. Gure mundua ulertzeko eta gizartea antolatzeko moduak asko zordio Kanten pentsamenduari. Baina bat jarri beharra dago hala ere. Kantek gizonari soilik egosten zion arrazoitzeko gaitasuna, eta hortaz, autonomoa izatekoa. Emakumeak sexu ederra gisa izendatu zituen. Hori bai, gizon, emakume edo ez bitarrentzat, denentzat jarraitzen du indarrean bideonen hasieran jasotako esaldiak. Sapere aude. Ausart zaitez pentsatzera, baita Kanten pentsamendua zalantzan jartzeko ere.